Ongi etorri EASO Politeknikora. Zure tutoreak orri bat eman dizu EASO Politeknikoak zure esku jartzen duen Google Apps hezkuntza kontuaren sarrera datuekin. Kontu hau, irakasleekin era digitalean komunikatzeko erabiliko duzu, eta hainbat baliabide digitaletara sarbidea irekiko dizu. Baita, lanerako espazio bat eskaini ere. Ezer baino lehen, ikus dezagun segurtasuneko kontu bat. Ordenagailu partekatuetan lan egingo duzu. Horrek esan nahi du, zure kontua irekita uzten baduzu, ondoren datorrenak hala aurki dezakela, horrek ekar ditzaken ondorioekin. Hau saihesteko lehen bidea kontua beti ixtea da, baina badago beste bat, leiho pribatuak erabiltzea. Chromen hemen ditugu, nueva ventana de incógnito izenekoa. Modu honetan, leihoa ixtean ez da arrastori geldituko ordenagailuan, eta kontua itxiko du. Sartutako pasaditzak ez dira ordenagailuan mantenduko. Idatz dezagun hemen nabigatzailean www.gmail.com eta euskeraz egiteko hemen behian aukeratuko dugu hizkuntza euskara. Kontuak izena.abizena@ikaslea.easo.eus erakoa dira. Katu.a. Urrengoa. Horrian dugun behin-behineko pasahitza idatziko dugu. Eta sartzen garen lehenengo aldia izanik, Googleek ongi etorria emango digu baldintzak onartzeko eskatuz. Pasahitza aldatzeko eskatuko digu. Hemen, iradokinzun bat ematen digu. Sortu beste pasahitz sendo bat, beste inongo webguneetan erabiltzen ez duzun bat. Hau da, ez erabili zure kontu pertsonalean erabiltzen duzuna. Ez erabili Facebooken erabiltzen duzuna. Eta bar. Laguntza behar baduzu, hemen goian baduzu lortu informazio gehiago, pasahitz seguruak aukeratzeari buruz. Pasahitz berria bitan idatziko dugu. Eta aldatu pasahitza sakatuko dugu. Batzuetan eskatuko digu berriro idazteko. Idatziko dugu eta hasi saioa. Orain, Googleek proposatzen digu sakeleko telefonoaren zenbakia sartzea. Arrazoia segurtasunekoa da, eta telefono zenbakia soilik horretarako erabiliko da. Hau gomendagarria da egitea. Horrela, pasahitza ahazten badugu, era autonomoan berreskuratu ahal izango dugu. Gainera, badago aukera bat zenbaki hau kontuan jarduera susmagarriak egon direla abisatzeko. Idatzi egingo dugu zenbakia eta ondoren egiaztatu emango diogu. Hori orain ez dugu ikusiko, baina egiaztatzeko eskatzen diogunean egiaztapen kodea izango duen SMS bat bidaliko du sistema. Dena behar bezala funtzionatzen duela egiaztatzeko. Kontuan sartuko gera, oazen aurrera, eta bertan ongi etorriko mezu bat aurkituko dugu. Komeni da mezu hau arretaz irakurtzea.
Bertan, zerbitzuaren egituraz informazioa ematen digu eta hainbat aholku eta dokumentazio. Hemen ikus dezakegu kudeaketa dokumentala, irakaskuntza zereginen kudeaketa eta bar.